Eguerdion lagunok, maiatzak 9 dugu, nere gustokoen eguna. Zeba? 9, zenbakia, parkatu. Beratzia da? Bai, da, zaki guztatu zeidan zenbaki bat 9, taki zegatiko. 10 baino lehenago dago. Beti nik alarma jartzen ditudanen inparra izan behar da. Eta 29, 29, 31, edo eta bat. Sako amorru emoto estan horrek. Zeba, aldea dago eta 29an altzatzea ero terditan. Beti... Bai, aldea minutu batekoa. Bai, irurogei segundu. Bueno, zigor, zein biozu gaur, kontau. Bueno, bai, gaur kozinatua, asteari bukaera emango digu eta kozinatzen. Eta horretako ingo duguna, ahate paparra prestatuko du, baina emango du olako mandarina saltza bat, eta ero, panadera patata batzuk, labean inda ahatearen errotekin. Hau da, orduan, pixka danetik izango du. Saltza bat eukingo du, osagai nagusi bat, guarnizio bat, eta hoxe, ahatearen inguruan gehiena. Egia da, nahi nuela egitea sal daiteko ezurdura behar nuen, ahatearena. Ahate ezurdura horretako ahate osoa behar da, baina nik, oiaskoarenakin egingo dut, eta honekin balio digu. Hau lehen erzeta, bigarrena zein izango da, Bitoli? Nik zuria komplikau xamarra ikusten dutenez, nik orekatzeko ekarri simple-simplia, baina ekea da bitxia kombinazioa, ohituta gauzela gambak berakatzera da jatera, hau da, gambak berakatzakin, baina nik horrei txoixua gehitu bat. Eta patata frezitxu bat. Berez, ze alda txartatara, ezer? Atzo urreatu zenuenean hori aitorra ez da, baina hori nola da, esan betu guk, egon ginenean menorkan, han butifarra, hango estekiak, itxaskiekin, pila baja genituen, eta aina estipiskatekin gainetik. Zoragarria. Baina guk gaurkoan ahate paparra ingo du, eta horrela prestatuko du. Lapiko batean oliotanta bat jarri eta gorritu bertan oiasko ezurdura. Barazkia gehitu eta utzi erregostean. Mandarinei zuku batera eta gero azukrearekin karamelu bat ingo du, ospin pixka bota eta jarraian mandarinen zukua. Hau, lapikora gehituko dugu ezurdurarekin batera, salda gehitu eta 40 minutuz egiten utziko dugu. Iragazi, hartu almidoiarekin loditu eta saltza prest. Patata xerra finetan moztu, tipuleta xerra finetan da baratxuriarekin batera erregosten jarriko du. Patata gehitu, errota gehitu, 3 buelta eman eta laberatu 180 gradutara 21 minutuz. Ahate paparrai laukiak azalean moztu, plantxan egingo dugu, azala ondo kurruskari utzi arte, bestaldetik 2 minutu utzi, eta gero zerbitzatuko du saltzarekin batera eta gure patata hauekin batera. Errezeta ero eraten ari zinena. Ja emondo ez da erateko dana, demoria. No, espera, laburpen onak ematen ditutera, ezaguna naiz mundu guztian ere laburpen luzeegatik. Eskerrik asko ekipo. Hori esan da, sartaia tope jarriko. Zer, katxonde bat dagoena. Zer galdu naiz ni, ekipo? Dana parrezka daude. Ai, ama. Ahate, ez. Zerbait gaizki esan dut. Ez, zuk dana ondo. Eskerrik asko. Dana ondo. Bueno, ahatea, preziatuena izaten da normalean basa-atea. Ara eta be, ahate mota desberdin pila bat dauz, haundixauak, txikixauak, eta, bueno, dana dela. Bai, tismikoak, bai. Bai, Donald ahatea. Etio Gilito, gero Ilobak, nola esan, Daisy? Daisy zan, ez? Bai. Bueno, baina, egia da, geixen kontsumitzen dela mundu mailan, dela pekineko ahatea. Nik pentsatzen pekineko ahatea zela errezeta bat, hau da, jatetxe txinatarretan egoten da pato pekin. Baina ez da errezeta bat, baizik eta ahate mota bada, normalean txikixaboa izaten dana, eta bueno, hori da geixen kontsumitzen dana. Hala eta be, hementxe, Euskal Herrixen, basa-atea kontsumitzen da gehien, honek itzen dau, iparraldeko herrialdietatik hegoaldera jaisten da, eta hemen hartzen da. Gero badau, mulart ahatea, dala ahate gizendua, eta hortik foie grasa ataratzen da, eta gero badau muskobi edo krioioa, hori Latinoamerikan gehiago izaten da. Egia da, ahateak badaukala koipe haundixa, beraz naiz eta hegaztixa izan, eza haragi txurietan sartzen, ze, bueno, koipetsua da, haragi gorritzat hartuko dugu, ia kasunetan, eta errezeta pila bat aldotxu aukeratu. Nik egia da, supermerkatuan ez dutela sekula ikusi ahate bat osua, zelen zigorrek esan dau, ezurdura ez dauela aukitxu atiana, hori gehiago interneten eta holako denda espezializatutan, bestela hemen konfita, paparra eta gibela.
Nik arakinai eskatuta lortu izan dut, Eta errotak arakinai eskatotzazu. Ez, errotak konfitean. Konfitean. Konfitean, honek, errota hauek konfitean, gero gainera, patata panaderak horrekin ingo ditu, eta bereko ipea hemen banatu du pixkat, baina erabiliko dugu patata hauek konfitatzeko kipularekin batera. Bale, hemen, ez urdura, nik oiazko salda egiten dudanean, horrela gustatzen zaite, pixkat gorritzea, barazkiak ere gorritzea, eta hemen hori, tipula bat, azenario bat, eta porrua botako diziogu, baratxuri atal bat ere, barrura, eta hau hemen erregozten da. Hoi ningo duna, saltza, mandarina saltza izango da. Orduan, hemen daukat, kilo bat neukan mandarina, hauek sukua atera dut, hemen izan dituan 6 azpiri, sukua atera diet, beste sala birrindu eta ingo duna karamelu bat, hemen azukrea daukat, eta ur pixka batekin karamelu bat ingo du. Ospin tanta botako dugu, gazigozo puntu emateko, eta gero, karamelua iluntzen azten danean, mandarina sukua botako dugu. Hori, ona barrura sartuko dugu, patxarrarekin butziko dugu, eta salda daukat hor. Salda horrekin utziko dugu, hau, murrizten, presti izan arte. Oso ondo. Eta egia da, errezeta hau ahatea asko jaten dela laranjakin. Zigorrek gaur mandarinakin egingo dau, baina errezeta tradizionala edo famatua dana da laranjarara, ez? Ahatea laranjarekin. Inda daukagula txoriene. Bai, ingen orduan osua lortu nuen. Beitu. Enkarguz edo. Bai, harakina izatizute, nik eizostuak ikusi izan ditut olako hosteleritza bideratua dagoen supermerkatu handi batean, dana hori jatetxei eta horren dago. Hor eizostu ikusi izan dut ahatea, osori. Ez dela ez dut aurkitu ino. Nik beti ikusi dut jatetxe txinatarretan eta aukitzen da behor zintzilik. Batzutan igual 4 edo 5 ahat, eta nik nun erosiko dituzte olakoak, ze olako normalian etortzen die erreta bezala. Beraien horritzaileak izango dituzte hau. Imaginatzot, baiet. Eta bueno, egia da, atal desberdinak aditxugula bere iztu jaterako garaian, daukagula paparra, izterrak, da guk geixen kontsumitzen dugula gibelakin batera, baina egia da, egaltxoak, zezabiz barrezka? Neukan justu behar nuen urtxantxa, azkenean. Hemen txabauka gehiagonik, Nahi dozu gehiago? Ez, ospina erabiliko, zegero azkenean ospina gota berri honez, azkenean egingo du karamelua ospinarekin berdi da. Karamelu ospindua. Ur pixka bat likidoa behar nuen, eta gero esan dako, hemen azkenean gero karamelua iluntzen aztetanean, sukua botako dio. Zei, Patri, parkatu, Ez, bueno, satixek badauzkagu hemen bebai, arandoiak edo errotak, baukau koipia, eta nik ez dutena holan ikusi, izan die, ahatian egaltxoak, egon bidien. Konfitatu azaltze dituzte, baita, honen bezala, bai. Gaina izena, zurean nahiak egiten duen lan enpresa horretan, nik behor lan egiten nuen, eta ematen ziren hori, iean behin ero horre konfitatuak direla merkeagoak, ate konfita baino, holako konserba lata hunditan, saltzen dituzte, eta egal horiek zan bakarrik hori aterako ipetik, eta labean korritzea besterik ez. Eta horren saltzen dituzte, bai. Eta bixotza bebai, kontsumitzen dela. Bixotza ez dojanik nik inoiz. Nik ez dojan, da ikusi bez, ez dotein, edo erresta liburutan, irakurri da ez dotein. Hor bau, urnietan, enpresat iten dutena atearekin, konfita, foa eta iten dute, eta ate bat iriki hartu, osoa, eta atrazizioten iztarrak, egalak, gero paparra horiteko, eta gero ireki eta gibela. Eta ikusgarria da, gibela, ze tamaina hartzen duen, zeia ahateren barrenalde guztia gibela zan. Baina da horrek izendutako horrek. Die bereziak hortarako erabiltzen direna. Eta, bueno, bendan ikusgarria izan zan, eta... Egia da, niri aharea pia gustatzen gatela, eman sostiela aukeria eskontzan jartzeko, holan joan nintzelean dastatze menu horretara, eta niri pia gustatzen gatela, baina esan sostien, ez da mundu osuan dako. Fuertea zapori, nire ez da nik, da eskontzan jartzia gurena, baina esan sostien, kontuz, 200 pertsona etorten badi, edo 100, edo 50, igual asko izkako la gustatzen. Nik esango nagoen gainera, ahatea, eta azpizuna moduan, jende da nahi gustatzen jakola. Osa, bada zehose zaporetsua, bada koipetsua, ez dakit. Bueno, ona, ez? Enauen esango daukala. Azpizuna dena gustatzen. Sekula ez du faiatzen. Azpizuna jarri nauen.
eta arrakasta izan zaben. Baina ez dakit, galditxu nintzen goguaken atea putxo basantzeko. Baina horre guk, ni baltzen izkontzak emoten genituenean, geneukan menuan ere arkume errea eta olakoak, eta horiek ere badira jaki batzuk, agian mundu guztiare, zaila, ez dira. Zabatzue pixutxu egitze zaila, eta egia da, klasiko handi bat. Gaur egun, ez dakit, ze gaur egun dauden barazki jale guztiekin, beti aukera ezberdin. Ni eskontzan egon ziren alergia danak. Zauzen, barazki jaleak, veganoak, batek, zaukala, arrautza zuringoai bakarrik alergia bata, bata ez, 5 edo 6, gluten gabeko menuan aizabienak, beraz? Ostras, ia da, eskontzetan nolan, argi ibili bizarela. Bai. Eta, baina, ondo pasagaben da hori da garrantzitsuena. Beti. Eta fruta gutxi egon zan, egia da. Mandarina egitzen egon? Mandarina egitzen egon, saltzan baten, frutan bat egon zan, baina gutxi. Eta egia da, nik etxian, negu partian, ni abenduan eskondu nintzela, mandarinak eta larainak pila bajate ditut. Karamelo hemen Patri parkatu egin jarretzen duzu, iuntzen nahi zaigo, hartu, eta zerekin nun disolbatuko dugu? Gure mandarina zukuarekin, eta behin irakiten azten danean berriro, karameluaren gazigozoarekin, saltzara botako dugu. Gero, patxarra daukat hemen, patxarra egin busti, patxarra behitu egin botako dugu lehenko, patxarra, eta ja bizi daukadalau, eta horrek irakin bitartean, patxarra botako diogu, eta hau izango da saltza, gero iragazingo duguna, eta aukera da opirrintzekotan izan ezkero, eta, ezurdura kendu ondoren, ero bestela hartu almidoiarekin, guk aurrengo moduan, orduan, hola lo bitxo. Mandarina, zure. Mandarina kontuan, ez? Mandarina elikagai bezala zoragarrixa dela, baina gizakixok bigarren erabilpen bat topa dutzu dugu. Eta ez da bakarrik jatia, baizik eta mandarina lizunak erabiltzea. Ze, batzutan pasatzen da, zuk mandarinak eroste dituzula, ez dakit, 4 kilo edo 5 kilo, igual ez dituzula jaten, eta batzuk estropea egiten gatzu, lizundu egiten die. Patxarra, zurruti, eta bai, zei. Eta hori pasatzen danean, bada gomendagarrixa, honek mandarinak lizunduta duzenak uretan jartzea, beratzen holan, 24-48 orduz, gero horrek iragaztia, eta ur hori gordetzea, ze ur horrek xurgatu dago edo, askatu ditzu, lizunan onjo danak. Eta hori etxien inurrixak edo lakuak aukitzen baitzuzu, horrek akatzeko ona dala. Zea ezkenian, inurrixek onjo berdina zelikatzen die, lizun hori bezala, beraz, urakorrek onjoa dauko, orduan botatzen duzu, inurrixen zuluen, hortuan edo etxien edo inurrixak daukotzen tokixan, eta antza inurrixak, joan egiten dira. Joan egiten dira, Bai. Beraz, bigarren erabilpen bada, eta ez badukatzu inurririk etxien, bizilagunen batei eskaini, edo lizundu baino lerau, marmelada batein, mandarina saltza batein, karameluakin zigorakin daben bezala. Nik bitu, segula, nik ikusi izan dudana, eta horrekin, nik bizilagunak eta gatza, ospina, hori bekusi dut. Inurriko itxauak. Bai, egia esan nor zegoen hor lehenago, ez? Gure baserria, ero inurria, nor zuzeuten lehenago, baina kontua da, tamalez, gu indartxo garela, ero. Ego garatzen hasi umetan, ez dakik gaiztuak ginen edo umiak ginen, baina egoten zan zulua da mangeriakin, hortuan sartu, urez bete da hor atalatzen ziren danak. Txerri-txerrixak, kilkerrak parkatu. Guk txerri-txerrixa ditzatzen. Txerri-txixa, beti lehenengo onera saiatzen ginen. Txerri-txerriak. Guk beti saiatzen ginen, hartu, gaztotxo batekin, eta zirikatzen. Eta hor, gure pazientzia zeukan limite, bat? Eta espazioan ataraten? Ez, txixepurrezta botatzen zuen, eta atara iten Koitxaua. Serio, bai, eroitu egiten zen, bai, atara iten zen, Eta horri izaten zen, gero txerri-txerrixa, dutxa batekin. Baina, lortzen gendun. Eta hori beti ezagutu izan dut. Koitxaua bitxua.
Bai, hombre, goiagoa baita harrapatuko genuen lastoarekin atera, eta azkenean, nahi lehengo gure eskura, koska iten dutela, eskuan nolan emate ikusunean. Hombre, txixa itxen motzazu gainean. Ez, txixikin gabe, koska iten dute, baina gero, kaiola baten jarriko genuen, horre txirri-txirriena txikitxo bat zuzaltze zituztena. Bai. Han letxuga osto bat jarriko genion, eta... Eta kri-kri. Eta kri-kri, aspertu arte, eta gero, bueno, egia da askatu itzen genitura. Kontxe, bueno. Parkatu, mandarina, bai. Saldakin, estaliko dut, justu estaltzea besterik ez, eta honek, oinin bardu, hoxe, 40 minutu hemen, irakiten utziko, eta gure panadera patatak eiten jungo gara. Oso ondo. Bagitzu, dau, nire mutian kuadriako bat, ointxe, inurrixa dauzkara etxian, baina borondatez. Batek txorixa dauzkan bezala, beste batek arrainak, beste batek txakurra, bera dauka inurritegi bat, olen? Olako, da gaina, kristalesko kutsa bat, meia, eta horan zuk ikuste dituzu, itxe ditun tunel danak, eta ze erlazio daukien, hori erregina, ez dakiz zer. Eta hori internetetik, eta hori jako nolako... Kit bat. Bai, tubo txikitxo baten, erregina. Gero, beste tubo txikitxo baten, beste batzuk. Eta hori erostia dago? Bai, hori erostia dago lan kit txikitxotan, eta gero, zuk eitxia zure erreinua. Pentsau, hortan, bueno, saletasunak. Telebista ikusten egon beharrean, hori ikusten juten zara, egoten zara? Ez, daukatzu hori aldamenean, gero erdian txoriene, txoriene gainera, EITB nahiera, txoriene, 24 zazpi, eta akuariuma beste aldian da, hor, entretenimendu daukatzu. Billo, zer gauza. Nik, eta klik hori kita, nik neki nola entzundan, zer baina... Umiendako, olentzeron-dako. Bai, uixe bakarri falta da, utzizu. Gero, gure etxean sartzeko da txakurba sartuko da. Gero, amaman etxera eraman da, jazta. Ba, hori da, klaro. Amamari marroi guztiak. Bueno, inurrixak orazke, da. Gure, hemengo lankide batek esan zen moduan, notarioa gana jutea eta erentzia aldatzea, zema zan? 60 euro. 60 euro, holako, mehatzuakin jundan. Bai, hori esaten zotala semiai. Semiai, izan. Bai, baina, hori lehen esaten zen, animalixak eta nik akordatzen az, txikixan nintzenean, da zehose pasatzen gako nian, animalin bati edo, uksako gune ez dakit, imaginau, untxi txikitxo bat edo arrain bat edo, eta ezke aitatxok eraman dau bere lagunon baserri da. Ja, sekula gehiago bezinun ikusten. Bai. Bueno, hori, jaisten badiezu postera, nola irakin dezala, mesedez, zenik ez dut ikusten. Informatika kontutan, bai, nien aiza. Pantaiak medio. Nien aiz hemen oso abila. Eta oin, laban zorrotz bat baldin mauka zuez, labanarekin, edo bestela olako gailu bat izan ezkero, gure patata panadera erakoak, moztuko ditu, hau, ondi egia da. Eta hauek eitzen jungo gara, hemen ja, erroten koipearekin jarritxut hemen tipuletak egiten. Oso ondo. Eta, bueno, ez dakit aukiko zuen planak asteburu honetarako. Zuk zigor? Asteburu honetan? Ez dakit, afugola dago. Maiatza kamara, nik amaikian justo domenkan karrera bat itxen gazte izan. Bai? Korrika? Atxintxiketan. Oso ondo. Hora ingot, baina, ideian falta basabiz, familixekin edo joeteko. Azoka. Bixer dau, azoka oso interesgarri bat, Arabako herri onenien. Aramaixon. Bixer dau, 13. Lorabarri azoka, bixerazten da, eta bertan egongo die, ekoizle ekologikoak, elikagaiak saltzen, ogisa, estixa, olixua, eta abar. Maiatzak 11 etzi kuartangon, perretxiko azoka bebai. Gero zaukau gehiago Bizkaian, Markinan basarrita okela eguna, maiatzak 10, Bilar, eta asteburu honetan plan politxak, Gipuzkoan Tolosan, maiatzak 10ean Loretan landare azoka, berai haukau. Asteburu honetan ez, hau izango da Martitzenak lanian gauzelako, baina bestala Nafarroa Mendabiara hurbildu, da bertan aukiko da Zainzurian kofradia, bertan holan aukiko itxuste, dastaketak eta salmenta, bai, ontxe da alako garaia. Ari gara tardatzen Zainzuriak gartzen, Patri? Ja. Karri barritu, bai. Bai, karriko itxugu. Ia, nik ekainan aixau ditut. Ekainekoak omen dira honenak. Esaten, ez. Txorienerako bai. Alderantz izan, ekainekoak ezien... Esaten di, apirian jabearentzat, ez? Bai? Ez, apirian niretzat. Azken nabil hemen zuzenketa egiten ere buruan. Apirian niretzat. Maiatzen jabearentzat, eta ekainean, esaten dabe, astoarentzat,
Edo inorentzat. Edo inorentzat, baina nik para el burro bai entzun dut, Astoarentzat. Pa ninguno edo para el burro, bai. Erdera sola esaten da hori. Asto gitxo. Bueno, asto seguro ez dala kejatuko, Eta iparralden martitzenean bai, biarritzen, azoka tradizionala. Berez, bauzka holan, plan onak, ni pena ematu estase aurten, kuadrian egondan hau pare bat aldiz ondarrun itxendan antxoa egunean, ze baukau kuadriako pare batek baukie bikotia ondarrukoa. Eta orduan, bai, Iraiak eta Oianek, mutila eta neska, baukian. Zer, baina zaiki, bikoteatik, ero... nik eben patatak erregosten, koipea bardu danez, behitu, errotak ero, bereiekin batera, labera jungo diranez, tak, hementxe. Ale ba, horrek emongotza saporia, da, honek laranjak bai, koiaria daukan laranjak bai, emongotza saporia, teikuko. Dana bat. Azkenean gero dana batera janbiu. Horia. Bueno, bikotiak ondarruku edie, eta pare bat urtetan egon gara, bueno, eta eurak egon die urtero, baina ni Eurovisionera noia. Baina zer da Eurovisionekoa? Antxoa eguna ospatzen da, maiatzak 17 ondarrun, eta benetan jai politxa dala, hor postuak eta egoten dira antxoa pintxoak probatzeko, giro ederra, herrixan, eta benetan, jai ona. Ni Eurovisionen egon da, Suitzan. Aurten Suitzan da? Aurten Suitzan da. Zein da favorito? Ez da hit. A ber, ni jorriagatik joaten naz, lagunekin nola ondo pasatzera, eta listo. EITB-ko plantilla... Badau, jendia juntzen. Bai, ez bai, badau. Juten da, Bai. Nik, ez da, hori, telebistan ere botatzen dute, ez? Botako dago, bai. Ez dago itxurain, etxean ez dago itxuraik juteko, ikusteko lako gauzak, ez da, gure etxean... Azkenean itxura kontua da. Horrek gainan, mugitzen dut irua, ez Eurovisioneko kontu horrek. Nik uste bai ez mugitxuko dagoela, azkenean horri, kristoneko espektakulua da. Eta, gaina, noianian, ekarriko CD bat, Alexek ezagusta pila gustatzen jakola, eta hori, urten melodi nola doian, da, hori biltzen da abesten, eta... Ez dakit norten melodi... Nik betxo, dakit... Barne humorea. Patotakin jarraitu. Ni patotakin jarraitu danak, errotak ere bai, honi egurra emango diot, gatza piper beltza, eta labea, 180 gradutan daukat, eta hori bai, labeko erretilu batean sartuko ditugu. Hemen, saltzen dute plastiko honek aguantatzen, teorian aguantatzen du, baina nik aukeran beti izan naiz. Hau labera. Labea, ez, baina plastiko, nahi hau saltzea holako labeko erretilu batean, Ze, zabaldu ingo die, eta askarra prestatuko die. Bai. Nik baukit, interneten lagun batek bidaztuan jarraitza batek bidaztuan mensaje bat, esanez, krokpota, hau, zu basuan kosinatzeko gaiu hau, mota desberdinetakoa dauz, hartaginak bezala, eta batzuk labera sartu daike, eta beste batzuk ez. Ze batzuk, heldulekua baukie plastikozkoa, eta beste batzuk dana die bustinezkoa. Eta sartu zaura da, urtuin jakola dana. Baizera. Ez que hori be. Labean sartu zauen dana? Labean sartu zauen. Baina, ezin badauz batzuk laberako, labian sartu alikenak. Zuk hemen egin gozu. Hau? Hori, haiene. Kontuz. Hau ez da la panderua. Hau ziur sartu aldara. Kontuz hori, bai. Eta hori gainera, honek gainera balixo dago hemen kosinatzeko, bai. Hau, gaur egungo labeko erretiluak eta hori azkenean ni lehen falta botatzen nuen segia da. Labean zerbait egiten baduzu, oiazko errero saltza egiteko gero, zukaldetan lehen zu gainean jartzen genduen hau, atara oiazko hortaik, gero hor ardoa ero pixka, salda pixka bat, eta altzatu egiten zuen horko guztia, eta saltza bertan egiten zen duen. Gaur egungoek zuten indukzioa zuen, harrapatzen duen ja, hauek berezia dira horretako. Hau jartzen badut hemen, oin? Bai, sua hartzen dau. Sua kosinatzen jarritzen dau. Ingo dana hemen azpian dagoen guztia askatu. Sartai hontan, berdin da, plater bat erabiltzen badu, ero koiara erabiltzen badu, hau ez talako, ez dauka esan dezagun tefloia, zepestetan, nik ikustu danean jendea, rak, tefloian, tefloi hori oso sasuntxua gainera ez da. Gainera, holaxe ez, apurtzen baduzu, hor datorren geruza, hora ezten da osasuntxua ez izeten. Hori da, eta popatik hartzea doa. Hemen, ur pixka bat, ez daukadana berriroen eitzer horiko, eta, listo, labera jungo dau,
15-20 minutu saltzak egiten behar duena. Gero saltza iragaziko dugu, eta esan den bezala, arto almidoiarekin loituko dugu, eta gero azkenengo momentuan patatak eta saltza prest dauzkagunean, ingo duguna da, gure paparra momentuan. Hau labera. Hola ez da, hola da. Baina hortik probatu nuen, Patri, eta erdia kanpora juten da. Bueno, saltza iragazita, patata ja prest daude, berotan bakarri da Euskal Labian. Indizkio, hau legunean be, bueno, oindala, bi astero intzen un, Patri. Azkenean da, koipea bakarriko lan marratxuak. Moztu, sartaia hemen tope, eta azalaren aldetik, koipea txigorten jundadin, bogotako dugu. Hemen, gaz pixka botako diogu, piper beltza ere bai, eta jungo naizena da, hemen harto almidoia daukat, urrotzetan disolbatuta, eta saltzari emango diogu nahi dugun loditasuna. Oso, no? Oindala gutxi, jasangarritasunan inguruen izabien inkesta bat herritarrei, ze ikusi zabien kontzeptuak nahazten zituztela, ez? Badau, balde batetik, elikadura, buru jabetasuna, ekologikoa, kontzeptu pila bat, jasangarria, eta kontzeptu horrein inguruan garetu sotzien da, honako ondorioak atara zituzten. Vale. 96ak esaten dau, badauela erlazioa sukaldaritza osasuntxu baten, eta elikadura jasangarritasunan artean. Vale. Hori, ia danok bakigu, ez? 96ak. Baina, 35ak ez ditu olako produktuak erosten. Hau da, honek ekologikoak, jasangarriak... Horren alde dago, baina ez du praktiken jartzen. Bai. Segatxik, 45ak ez dauelako olako etiketetan eta sinisten. Pentsaten dau markak iruzure ingotzala. Hau da, zuk ikuste dozunean, marrubi honek ekologikoa die, da normalean hor zigiluak eta aukitze dituzte. Bai. 45ak asko dela, ia erdixak? Bai. Uste dute hori edala jarri dutela polita iteko. Bai, marketinga dela, ez dakixe, eta ez dakixe, karo, zigiluak bai pila badauz, orduan ez dakixe zentu dien honak, zentu txalak. Eta hor, kristoneko konfusioa badau. 75ak, beraz, hiru laurdenek, elikadura enpresak komunikazio gardenaua burutu bizabela esaten dauz, azkenean konfusio horrek ekiditeko. Era bat adoz hortan. Bai, eta gero, 25ak, apurtxo bat despistatuak, ez dakixe, eroste dituzten produktuak jasangarriak eta ekologikoa dien edo ez. Eura bakarri, zaporiagatik erosten dabe, baina, supermerkatu baten... Ez berdintzaiez, ez dakixe. Karruan eramante dozun produktua da, jasangarrixa die? Moztoit. Marke zeuden, gustoko dut, berdintzai. Izan aldala baita, Orduan, ondorioak zein da, mundu osoak edo ia mundu osoak badakixela produktu jasangarriak erostea, elikadura osasuntxu baten amatia, baina asko ez dituzte erosten alde batetik konfusioagatik, beste batetik ez dituztelako horrek gauzak sinisten, eta bestalde bebai, jendiak esaten dago, askoz begarestixauak diela, eta ekonomian ez da bela ondo itzen, euren ekonomiari. Ja. Bai. Bueno. Hor betiko moduan Patri dauz lehontasunak. Eta bakoitza berea jarte dauka, guk esan aldugu, ero gomendioak eta jentea badakizki zintu dien honak, ero ez, baina gero ja bakoitzak, ero ez du sinisten olago hausetan, ero ez dio importantzirik ematen. Eta guk ez ditugu konbentziruko, ezkenean hori da, elikagaien industriak egin bidauen lan haundi bat. Bai. Eta euren lana da. Vale. Guria, kilometro zeroko produktu on horreikin errezetak burutzia. Bai, alda niña bai. Ideiak emotia. Bai. Bueno, gure paparra, bero dago, hemen, esaten du, paparra gutxi indateratzen da, garrantzitsua da, sartu atzamarra, eta epela egotea, ero beroa egon behar du, hotza ezin du batara. Bestela honek, irten bide erraza dauka, labea piztuta daukagun ondan, sartzen dugu 3-4 minutu hor, eta listo, saltza... Segitxuan otzituko batzu, Bai. Hau, listo, patatak atarako ditut. Osondo, platertxo bat atarako zut? Bai, mesedez. Txurixa, zapala? Nahi esuna. Eta errotekin batera, hemen dauzkazue gure panadera patatak, inditxugula
erregimendu bati zerbitzatzeko moduan. Bueno, ondo. Eta hemen, jarriko ditugu. Epa, gelio nahi. Ya ez da jungo. Urruti hau ez da jungo. Eta errotak, bakizue, ateak eta oioek eta jaten duten artoa eta ehotzeko erabiltzen duten ingurputzeko atala. Izena, ondo daukate, errotak. Edo beza, arandoia da, ez dela. Nik beti errota moduan entzun izan dut, hauek. Hemen errota bat gehiago, beste bat, eta hau, hemen txea. Hauketzen badiazu, hortxe, kontuz, erretzen duen zerbait. Jarriko dugu. Venga, minimalista aldera jungo gara. Ia, egia da. Hiru, jarriko ditugu. Ondo. Eta saltza. Koiatxo bat? Bai, honekin, ez, menduke. Horatu, Laraina, saltza kasu enten, mandarina. Familikoa di, ez? Familikoa di. Eta, ostiral bizitari baterako. Dotore. Hemen gure. Ate paparra mandarina saltzarekin eta panadera patatekin. Da hortik ataratzen dankea ze da, bero dagoelako? Hau zapaiak erreko ditugulako? Agian, baliteke, esaten dute, berua ongo da. Dena ongo da berua. Paparrago, eta hemen, kusuzue, saltza berua bota dio danean gainetik, ja nola gehiago kozinatu dan, hor? Bai. Konfita hori zian. Gozada. Eta saltzata, xe ona. Probatu errotarekin. Hartu patata guztiko, lan? Pusketa hori? Nosua. Bai. Hau ez dute. Bero gongo da, baina. Baina oso nado, baina, beroa. Patre. Gauza beroa jango nituen etxe honetan. Hemen, gu kontukan dari, etxe honengo hainan bozala hemen kontua da. Laguno, bigarren errezeta dukagu. Eta honek bai, agua berotuko duzku, piperbina jarri eta desente. Itxasoa eta mendia. Itxasoatik gamboiak. Menditik txoixua, patatak, eta beste hainbeste gauza, errezeta oso goxo baten, hola ingotena. Txoixua xaflatan ebakiko eta frijitu. Ixa inja dauenia, sartagin berian berakat txikitua piperminakin batera gehitxo, eta azkenik gamboiak sartaginen abota eta minutu batez zu bizixan salteatu. Eta gero izango da patata frijituekin eta perrexi apur batekin zerbitzatzen. Beraz, lehen ezagotzutena, honek egoten die gambak berakatz erara, holan olixotan. Whisky erara, baita, oso klasikoa. Bai. Hori baina... Txoixoak, Txoixoak. Olixo apurtxo bat botakotza, baina, gehiago erabiliko txoixoan gantza. Ani Patre ekarrizuk gaur emakume bat. Eta zuk behiratu inbarko zenuen emakume horrekin dago, eta eredutzat hartu beharko zenuke, eta bere bidea jarraitu. Ia, ze gomendio emate oztasun gaur. Maria Josefa Goikotxea Iturralde. Vale. Gipuzkoan gira karneta atara zuen lehen emakumea. Baina ezken nila nazle lehena izango. Baina hor daukazu erronka bat izatea, eta gizten bat mila garrena, hori, zirikatzen digu hemen, Patrik gira karnetik ez dauka, eta ez du nahi izan. Ez dauka intentziorik. Ez dauka beharrik. Eta gu ez, ondo etorriko zitzaizu, hola mugitzeko, ez da izan, ez du nahi. Baina, bere garaian, Maria Josefak atera zuen, eta hor askok ezagutzen dute... Maria Josefa baserri izan bizizan, ez daukan metrorik. Ez da? Uste Aztegarragan etzeuko laulan beharrik ere holan zentroa Petritegikoa, Petritegiko alaba moduan ero ezagutzen zan, eta berak izan zuen hori karneta atatzekoa, eta notizi moduan ero atera zan, nola berak karneta atara zuen, eta bere garaian, nigo horatzenaz, entzundanik nire ama izan zen, gure Uba auzuan, lehengo emakumea agertu zana, kotxiak iratzen, bakerotan,
Eta hori, garai hartan zan, esate bomba gartu eta hola zeukaten, Modernoa. Oso, aukera, moderno egia batzuen dako, baina, bueno, etzan normalena, ez? Eta, bueno, beti egon bar da, norbait, ez? Bai. Lehen pausua ematen duena, eta, kasu honetan, Gipuzkoa mitzat, eta hori, bueno, ez da egite, hor, seguro, Bizkaian bat dagoela Gipuzkoakoa, baina, bueno, nik uste dut, etxe ezagunekoa zanez, eta hori, zahardotegiarekin da lotura zeukanez, eta, bueno, herrian ezagune izatera, bueno, hor geratu zan, eta bere izena badaukagu, eta hemen bota dugu, bueno, zenbaki horrekin. Ia inspiratza hostan. Udan igual, ez dakit, atzeotolan ideia bat, eta igual 2 urte barru edo atarako. Bai! A ver, bitu. Gero nagisa mote hostan, kotxia ataratzeanak, bueno, baina eske gero, bidea huitxia, Bilbotik Donostira azkenean, ez da besta bide ona. Baina ez, a ver. Lehengo aldiz eta iteko. Hola, nik bakarrik erabiliko nahen karneta txorinera etorteko. Gure egia da, ni auzo txiki bateko naiz, beti autobusa ero behar izan duela mugitzea, eta holako tokietan 18 urte betetzen zinituen lehengo gauza, denok, ez geneukan buruan beste zer baino, karneta ateatzea. Gidagar baimena zan, bai ero bai atara berzana zerbait ze, ematen zizuen era batera askatasuna, ez? Beti, nik ezagutu izan dut, erlojua, beti da nik erabilio, nik jendea zede, zu beti erlojuak inbiltzen da. Ni bilusignoa, erlojurik ez badaukat, bilusignoa, ze jende batek badauka ohitura. Gaur egon badauka erlojua telefonoan, ez? Telefonoa begiratzeko. Ni erlojua bilusignoa, ze beti behar izan dut erlojua, entrenamendua da gero, ikastola da gero, etxera juteko, jakiteko zordutan zan autobusa. Orduan, beti behar izan dut. Eta ez badukan, momentu txate, hemen txean. Berakatza botako zau, frikitzen joateko, eta pipermina aputxo bat. Bai, apurat, ikusten dute tanta bat bota diozula, bale. Bueno, pikantia gongo da. Beraz, hau, frikitzen da mitjartian, hemen txenabil gamboiak zuritzen. Eta gamboiak, otarrenxakin pasatzen da bezala, bauki hor, estea, beltza, baina honeitan errexagoa izaten da hartzeko. Zenik otarrenxekin bai biltzen azera hor, labanakin eta kentzen. Nik ez diete, etxerako danean, nik ez diete. Ja, nik, bueno, batzutan bai, beste batzutan ez, behitxu honek ez dauka oso handixa. Honek ez dauka. Baina atzeosunean, ia batek daukan, eske hori bili gara Aitor eta Bixok kentzen. Bai, berez hor errezena, errezaldera itera joan da, hartzen da. Bai, zabaldu. Badaukazu txotz batekin, ero bestela, iten diozu dolan hemen mosketa bat. Oian, Bai, horrek temperatu itzaldeu, zestela. Eta hemendik, ateratzea bada, uste, lehenkendu indiozu, elbeitu hemen dauka, baina utza dauka. Ez daukana da, hemen janariekin ero bau beltze izaten du, ez? Orduan, horrekin kendu iten diozu etiraka, eta listo. Eta bestela, txotz batekin hemen erdian sartu, atara izan digu inoz. Nik etxean izkiot kentzen nik neuk, Hemen txauka, hau kendu gortu zutik, betxu hemen txauka beltza, orduan, atzamarrakin be, tiraka, ataratzen da, lehen atara dut. Bai, gehiago. Txotzak erditik, erdialdetik bi aldetatik tiratzen zunez, erditik normalean, erazo izaten da, eta bestela? Olaxe, ataratzen da. Ze ona, zapore guztia, sustantzi guztiak kendu dio. Hori hor duta? Jan behar da. Honei. Gamboiak bota. Bai. Zubizien aputxoak kozinatu. Eta gero, zerekin zerbitzatuko dugun? Patata frejitxuekin. Ja, holan, panadera eran erregozi dituzun patatekin, hori da, lehen egin ditugu. Zau errez eta motza da, eta zeo zolan azkarra iteko. Eta gonbidatu entzako. Bueno, nik hemen kontatu gizu, txorizoa daukagun ontan Bilbo neon zan, 19. mende bukaeran, eta 20. mende hasiera, horre larumatetako azoka edo deitzen zana. Eta hau, Aste Santuko Baragualdia eta gero, lehenko larumatean, hor egiten zan azoka bat izaten zan, da hor, bueno, jenteak gustora juten zan, da izaten zan, azte nola, merkatu bat, non, txerria zan, nolan, esan dezagun, erregea, eta txerrikiak saltzen ziren horregunean, da, danak egot, odolostea txorixoak, esteki guztiak, solomoa, pernilla eta saltzen ziren,
Eta egia da gero, pixkanaka hor, obra egin behar izan zuten, azoka hau egoten zen, areatzen, han obra batzuk ziren eta obra horregatik mugitu egin behar izan zen azoka hori, eta gero, ja, gerra, gudate zibila eta gero, erabat desagertu zen azoka bat izan zen, zen gain hor eskeziak eta egon zirenez eta pena bada, ze hor, imaginatu, merkatu bat non ez Santo Tomas, baizik, eta hau zen, dena txerria inguruan juten zen, eta... Ez zauen ogirik, ez zauen landarik, baina txerria zen errege, eta hene egoten zen, bueno, esaten zuten, orduko notizik, egoten ziena, mutur asko zeukan jendia, eta musutruk bati probatu, besteri probatu, eta dastatzeko aitzakiarekin, ze dastatzeko tripa betetzen zutenak, gero, zakite, labe somorroak pixkat distraitzen zituztenak horrekin, eta holako jendea begoten zala. Horre bizitza da nien egon die. Horre beti egon die. Horre egongo die, eta holako jendea... Da gero zigorrei lotza emate hotza. Azokara doienean, da gazta egoten den hor probatzeko, ez dagoela lotza emote hotzarako. Da beste batzuk kontrakua. Beste batzuk lotza zer dan ez dakitenez, hori... Benetan, lotza ez izatea, hori txoio bat. Dago jente bat, erdintzaiola eta hartu, eta edo zer esaten, nik olakoetan ez du balio. Nik ustot, erdi puntu bat bia dara. Bai, baina balak ikusin den erdi puntua. Bueno. Batzuen erdi puntua gauza bada, beste batzuen erdi puntua... Batzuk, bakizu, edalontzia erdi beteta erdi utzik, ez? Segun nola behitzen dozun, edalontzia hori, ikusiko du, edalontzia hau... negatiboa dienak erdi utzi dago, oso gaizkikoaz eta positiboa denak, erdi beteta dago, ondo goaz, hau fenomeno doa eta segi horrela. Zuzen, ze multzotan sartzen zara? Niko positiboa naiz. Gauza batzuetan, baina beste, bueno, segun zertan, bateri. Alegunean izi egaten olako galdetegi bat, lan baterako eta euskararen inguruan zan da, lana dagoela hor, lana dagoela. Bueno, beraz, errealista zara. Bai. Ez negatibo, ez positibo. Oso ondo. Hemen listo. Beraz, honeia faltagako, perrexia putxo bat egin zerbitzatzea. Bai. Eta probatzea, Bai, probatu dut eta... Pikante da, hau. Ikutua dauka hor, atzetik, etortzen da, xili-xiliek, eta aina ikusten da wasabia ez dala, ze hor mantentzen da hor, zutik, esaten txikito, hemendik ez tekile egingo. Perrexiak emongo zaikutu fresko bat, perrexi barik probadoz eta patatiak bebai laguntzen da. Baita. Da horri egisa da. Hemen gure gamboiak, xoixuekin eta patatakin. Labanik, tatara. Ez da bihar, ez? Patata apurtxo bat hartu. Ni garrut hori. Xoixo bat. Gamboia. Gamba, xoixo. Bat. Erakatz. Bona, ez da bai pikante. Txorixoak irabazten dio, noski. Hori ikusten zan, baina la ere, gamban zapore ere. Bai, itxasun zapore bada, baina pikanti eskapentzetan. Txon, torriko da. Esageratzen zabitzen, Torriko da. Nik harrapatu du dana. Oso ondo. Azte burua. Tolerantzia zero, ikusten zute. Gaur, sensible harrapatu nau. Hartu deskantzua. Bai. Eta astelenean goxo-goxo hasiko gara. Bale? Bale. Seguruna pasa, agur. Agur.